Santu, bere izenean, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzan gurutasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin bezan notoituz. Jainko jauna, horreko gauzen balioa, zure legeari begiratuz neurtzeko agintzen diguzu. Egizu, San Francisco Borja zure sarbitzari lehiare eta zintzoaren eguna ospatzean, ikas dezagula, ez dagoela lurrean, zure zerbitzuan emandako bizitzak dakarren poza bezalakorik. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak lebire leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondare zatilik gainerako Israelaren bezala, jauna baitute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egun hori zaitut bedeinkatuko, zure izena mendere mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Zuzena da jauna bere bide guztietan, zintzoa bere lan guztietan. Bertan dago jauna zintzoki deitzen duten guztiengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kriston evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldiatan horrela mintzatu zen Jesus, aizu korozain, aizu betsaida. Izan ere Tiro eta Sidon hiri gentiletan zuengan hainbat mirari gertatu izan balitz. Aspaldi bihotz berrituak zikatekeen. Dolu jantziz estali eta hautsean eserita. Horregatik, Tiro eta Sidonek zigor bigunakoa izango dute auzian zuek baino. Eta zu Kafarnaum zeruraino altxatuko altzera, lurraren baraneraino eroriko zera. Zuei entzuten dizuenak niri entzuten dit, eta zuek onartzen zaituztenak ni ez nago onartzen. Ni onartzen ez nagoenak berriz, bidalinago erura ez du onartzen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan San Francisco Borja ari gara ospatzen, eta hain zuzen ere, bere izan duzan San Ignazioren aurrenetako jarraitzaileetako bat. Taldetxo bat egon zen, lehenengo jesuitak eta horien tarten San Francisco Borja, gero bere ondoreko izango zen. Bera oso famili importantekoa zen, oso familia hundia, Espainiko hundiak horren desde Espainiaz dira, eta hain zuzen ere, bere alako komertzioa, esaten ezake bihotz berritzea bizitu zuen, eta batez ere lehengo handitasun horrek ulertarazi zion mundu ontako handikeri guzti horiek ze gutxi balio duten, eta beste zerukoak, eternoak, betierekoak askozaz ere baliotsukoak direla. Hori izan duzan bere esperientzia sakona, mundu ontako edertasuna, gauza handia dela, baina handiagoa, askoz handiagoa, betierekoa, zerukoa, hori da, berak sentitu zuena alde batetik mundu ontakoa eta batez ere pasatzen delako, ezterako betierekoa, zerukoa izena. Eta Euskal Herriarekin ere, lotuta izan zuen, apostolu handi bat izan zen, garai hartan betxatu dezakegu 16. mendean ikasi zula, baita ere euskeraz, bintzat moldatzeko ikasi zuen euskeraz, eta buelta handik eman zituen Euskal Herrian zehar, predikatuz eta jendearen
devozioa eta fedea sustatuz. Eskatzen dugu guri ere hala egin dezagula, gure kristau ibilbidean bere laguntza eman dezagula. Begira jauna bihotzunez, Frantzisko Borja santuaren jaia ospatzeko aldanera ekarri dizugu eskaintzari. Ekarri zaigula guri barkamena eta eman dezaizula zuri gorespenak Jesucristoren jauna. Bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna kantauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, non bidezko eta salvagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoeko ahal guztidu betireko hori, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Zure santuek ere itorren ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argi berakusten guri zure maitasuna. Zure salvaren asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak egiten digu, eta hien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, Aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, oz betean kantari. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zerurrak beterik dauzkazu dizdirak, osana zeru goienetan. Bere inkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu hori ardo hauek zure espiritu isuriz, Jesucristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta jan guztio gotatik, hau nire gorputza data zuentzat eman dutena. Era berean afalondoan kariz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta edan guztio gotatik, hau nire ogolaren kariza data, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta biztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu garriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztu bera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Atarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta gora hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango jauna mundu guztian zabaldu egin dagoen zure elizara. Eramazun egitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, argitzazu zure begiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Tomatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun, Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan,
zuri eta jangoiko alguztidurari Espiritu Santuarekin batean, oso eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogian, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen dira ezkero. Eta ez egitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu dintzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu bakea gure motan, zure errukiari eskar, bekatutik garbi bizi gaitezen eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudera. Zure dezuaren izan, zure agospetenara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan ara apostoluei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, emaio zure elizaren pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, baina zure pakea ekarri. Jangoiaren bidotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bidotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bidotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, eman duzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bidotxa, munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak, jaunaren maila dituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina esan zazen bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoituz. Sakramentu santu honek indargarritu jauna, apalki otoitz egiten dizugu. Francisco Borja santuaren ikasbideak eraginik, saia gaitezela ark sinetsi zuen aitortzen eta ark irakatsi zuena bizitzen. Jesu Kristo jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bere ikazaintzat eta jainko guztiedunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak, jangoiko